20. mendea, tradizioarekin haustura eta abangoardiak. Behin 20. mendean bete-betean sartuta, aurreko hizkuntza erromantiko tradizionalarekin eta bere azkenaldiko joerekin erabat apurtuko duten mugimenduak abian jartzen dira. Mugimendu hauek mendez mende garatutako sistema tonalarekin eta bere musika egiteko erarekin hautsi egingo dute. Futurismoa. Futurismoa Italian sortu zen 1910ko hamarkadan. Ikuspegi honek aurreko artearekin bukatzeko joera erakutsiko du, eta aro berri bat aldarrikatu. Makina, teknologia eta mugimenduaren aroa. Musikalki bere ekarpena natura zen gizarteko soinuak eta zaratak, eta makinen bitartez sortutako soinu berriak musikara eramatea izango da. Egile futuristen artean Luigi Russolo eta Edgar Varese ditugu. Dodekafonismoa. Dodekafonismoa edo musika dodekafonikoa Arnold Schoenberg konpositore austriarrak sortu zuen 1923 urtean, aurreko espresionismo atonala agortua baitzegoen bere aburuz. Dodekafonismoa grekeratik dodeka, hau da 12, eta fonos, soinua, eskala kromatikoaren 12 soinuak erabiltzen dituen konposaketa teknika da. Teknika honetan, eskalako 12 notak baliokideak dira, beraien artean ez dago hierarkiarik, musika tonalean gertatzen zen bezala. Baliokidetasun edo hierarkia eza hori lortzeko 12 notak serie edo sail batean ordenatzen dira, eta nota guztiak agertu behar dute ilara horretan, errepikatu gabe. Musikalanean saia behin agerturik berriro hasten da, hasieratik. 12 noten ordenazio hori konpositoreak erabakitzen du obra bakoitzean. Logika hau izaki, ez dago nota bat bestea baino gehiago errepikatzen denik, eta horrela erakarpen tonalaren ideia eta sentsazioa galdu egiten da. Dodekafonismoaren agerle nagusia bere asmatzailea izan zen, aipatutako Arnold Schoenberg austriarra. Musika abangoardista. Musikaren alorrean, Bigarren Mundu Gerraren osteko musika landuari abangoardiak deitzen diegu, gaur egunera arte datozenak. Guda amaituta, mundua eta kulturaren hainbat alderdi eraberritzeko beharra eta grina zegoen. Izan ere, munduaren oreka berriak gizarte aurrerakoi eta dinamikoak sortu zituen, eta eraldaketa politiko, sozial eta kultural azkarrak ematen hasi ziren.
Teknologia berriek, aurrerapen guzti hauen lekukoak direnak, garrantzi handia izango dute musika egiteko era berrietan, soinuaren adierazpenerako aukera berriak baliatuko dituztelako. Musika berri hauek irudikatzeko musika grafia berriak sortu beharko dira ere. Serialismo integrala. Abanguardia honek dodekafonismoan plazaratutako teknika berdina erabiltzen du, baina noten ordenaz gain diskurtso musikalaren elementu guztiak serializatzen ditu, iraupena, intentsitatea, erritmoa eta abar eta abar. Musika konkretua. Errealitateko soinuak grabatzean datza, gero soinu laborategian eraldatzeko eta azkenik hauekin musika edo soinu obra bat osatzeko. Konkretua da, jada musika ez dagoelako melodia, akorde eta barrek osatua, errealitate soinu konkretuiz baizik. Soinu gertakari bakoitzari objektu konkretu deituko dio musika konkretuak, adibidez, auto baten buzina. Futurismo musikalaren oinordea da. Musika elektronikoa. Soinuak laborategian sortzen dira elektrizitatea erabiliz, eta hauek kombinatuz zintan grabatzen dira, azkenengo produktu musikala lortu arte. Musika elektroakustikoa. Aurreko musika konkretuaren eta musika elektronikoaren nahasketa da. Sintetizadoreen bitartez, aldez aurretik grabatutako soinuak eraldatu daitezke edota soinu guztiz berriak sortu. Ondoren, soinu hauek nahastu eta eraldatzeko aukera amaigabeak daude. Musika aleatorioa. Musikagileak improbisatzeko aukera eta esparru handia ematen dio interpreteari. Askotan musika zelula txikiak idazten ditu bakarrik. Hauek, iradokigarriak diren tekstuekin laguntzen ditu. Adibidez, jo ezazu nota hau munduko denbora eta espazio osoa izango bazenu bezala. Horrela,
obra bat interpretatzen den bakoitzean berria eta errepika ezina gertatzen da. Musika estokastikoa. Musika elektronikoaren garapen beste fase bat da hau. Kasu honetan, algoritmo informatikoak sortzen dira konpositoreak emandako datu zehatz batzuetatik abiatuz. Ordenagailu bidez eta kalkulo matematiko eta estatistikoen bitartez, algoritmo hori soinu emaitza batean bihurtzen da. Musika minimalista. Etengabe errepikatzen den eta musikalanaren sorburu gisa gaixume bat hartzen duen musika da musika minimalista.